Ohartu naiz ez dugula zehaztuta inolako protokolorik gure saioen hasieretarako, esan nahi dut, aurkezpen formalik ere ez dugu egiten normalean, eh? Ja, eta ze uste duzu beharko genuke? Ez dakit, hori entzuleak esanen du igual, eh? Baina kontua da aurkeztu ere ez garela egiten, asko. Ja, egia, hori egia da. Nahi bauzu hasiko gara, eh? Esaten norden nor. Beitu, norden nor, ba, orain justu horretu naiz, bueno, ez dakit jakinen duzun zertaz horretu naiz, aurpegia ikusita, ez dakit alako esan izan dudan hemen ere, baina esan izan didate, ahots antzekoa dugula. Ez dela ain erreza ere bereiztean nor ari den noiz hemen une bakoitzean. Zuk eta biok, benetan. Bai, ez dakit eta goza bera esaten diate amarekin ere, eh? Osa, que nik amaren ahots oso antzekoa dudala, osa, que igual iru gara ahots antzekoa dugunak. Ja, niri ere esaten diate amaren ahots antzekoa dudala. Agian lau gara, baina bai, harritzen nau egia esan, ez dakit sinesten dudan, baina tira. Nik ere ez, baina esan izan diate eta nik ona plazaratu. Ongi, ongi. Ba, bueno, bai, nahi bauzu nahasmenduak saiesteko, behintzat gaur aurkeztuko dugu elkar fundamentuz. Nahi duzu bezala egin dugu. Alere, hori bai, saia gaitezke ez egiten politikari jakin batek egindako akats bera ez. Eta behitu bide bat ez zola sartuko dugu Eusko Legebiltzarrerako autoeskunde loturiko referentzia bat, ze oraindik hori dugu hizketa gain nagusi edo. Bai, nik uste laster pasako dela hori ere, laster baretuko da, autoeskundeak eginda direlako, konture bat argitzeko oraindik ere bada, bai. Baina bueno, baretuko da laster. Dena den, akatsa beraz, izenari. Lotu. Bai, hori da. Ze nik zuri jakina Uxue, ba, Uxue deitzen dizut, ze bueno, lankidez ezik lagunak ere bagara, eta bai. Azken batean, ba, zuzenean ari natzaizu ez. Baina, bueno, ikusiko zenuen, eta ikusi zenuen, eta zuen zulere ikusiko zenuen, Diario Basko kantolatutako lehendakari gaien ez da baidan, Pradalesek, eta behitu ze kasualitatea ze justu indarkeria matxistaz ari ziren, matxismoa zoroar, eta bueno, ba, Pradalesek esan zuen ados zela Andueza jaunak esandakoarekin eta ados baitare Alba Andereearekin, Alba Garziari buruz aritzeko, eta Alba esan zuen eta Garzia bakexatu zitzaion. Gainera, esaldi berean, ez da? Esan zuen nik uste ados, Andueza jaunarekin, ados Alba Andereearekin. Bai, nik, bueno, beste behin Zurina Rodriguezi esker erreparatu nion horri, txio baten jarri zuelako, berriz ere eskerrik asko, askotan aipatzen dugu hemen, baina bideoan ikusten zen oso nabarmena izana zela akatsa, eh? Bai. Eta, bueno, akatsa hori egiten dute politikariek, baina iruditzen zait ez dela hain ezoikoa, ze kazetariek ere egiten dute, egiten dugu. Bueno. Bai, esan duzu kazetariak eta esan behar nuen kazetari ok egiten dugu, saiatzen izalik eta gutxien egiten, baina seguro hankasartu dudala askotan abizena ez eta izena erabiltzeko. Bai, hori kontu hori eskapatzen zaigu batzutan, eta kasualitatez gehiagotan igual emakume dire, hori da. Hori da, ba, bueno, sakonduko dugu noiz baita nahi baduzu kontu honetan, baina, bueno, itxiko dugu parentesi hau, aurkezpenena edo. Bai, itxiko dugu parentesitxo hau, eta beraz orduan aurkeztuko dugu elkar, baina fundamentuz, edo dotore, edo behar bezala. Bai, izen abizenak, biako beraz. Bai, bueno, badazpada, nik zuri baimene ematen ditzut, ane, nahi duzu bezala deitzeko hori jakizula, baina bai, gaur behintzat, txukun eginen dugu, parean zaitu den hori, ane eslaba. Eta nik parean, Uxu Errei. Eta entzule, zuri, ongi etorri Berria FM-era. Berria FM. Berriako podcasten lista. Berria FM. Bueno, ba, pasatu da pirilaren 21a, hauteskundeak, hauteskunde kanpaina, eta tira, zer moduz duzu, jarraitu duzu? Ba, hasiera nahiko nagi nintzen, eta kexatu nintzen, ez esaten nuen ze astunkeria datorren orain, gainera, bueno, niri propio bat zait tokatu boto ematea, beraz, hasiera batean urrun bezala, eta pasatze din, ez, gogoz nintzen, baina gero, ba, ez dakit izan den, bueno, ez dakit interesa piztu zait, eta aitortuko dut, ez tabai da batean, baino gehiagoan egin dudala horrela kuku bat, osorik ez, baina eztabaidak ikusi ditu dala, eta irakurri ditu dala, behintzat parte batzuk, bueno, elkarrezketen parte batzuk irakurri ditu dala, lehendakari gaiei egin zaizkien horiek, azkenen interesa ere izan dut, eta oraindik ere badut pixka bat, pasada behar zuen, eta pasatu da eskerrak, baina, bai, segitu dut, segitu dut. Kanpotik, diozun bezala, zaigu tokatzen, baina, baina, bueno, azkenean sartzen gara ez, sartu gara
guere. Bai, batez ere gai batzuei buruz ari zirenean, interesa da nolabait, bakoitzak zer zioen, alakoak. Bai, komentatu nahi nizun, bueno, ikuspegi feministatik behiratuta edo nabarmentzekoa iruditu zaidala, ba, bueno, igual hautagaien artean emakume gutxi zeudela aurten, aipatu genuen ere aurrekoan, baina bai sumatzen da, ez dakit zintzoki edo itxurakeriaz den edo, bueno, zergatik, baina hauteskunde programetan eta kanpainan oro har gero eta toki handiagoa dutela berdintasun politikek eta feminismoak, eta, bueno, alderdiek xeago ematen dutela gaur egun emakumeen eta LGTBI komunitatearen egoera hobetzeko neurrien berri, eta, bueno, hori nabarmena iruditu zait. Bai, niri irudipenare hori izan dute, egin dutela, diozu mezala batzutan zintzoki, izan daiteke arrisku bat itxurakeria puntu bat izatearena, ez da hori gerta daiteke, baina presentzia ez da baietan ere bai, ez da, eta kaso, bueno, kazetariek egiten zituzten galderetan ere bai, edo behintzat atalka, bat zegoen bat, osoki edo partzialki baina lotua feminismoari, egon da, bai. Bai, eta bereziki, bueno, ohartu naiz, orain gontan, ba, bueno, azken urteetan esan bezala, ba, adibidez, indarkeria matxista desagerraraztea, berdintasun aldagaiak hobetzea, kontziliazioa bideratzea, holako helburuak aipatzen zituztela lehendik ere alderdi gehienetako politikariek, baina gainera iruditzen zait azken urteetan zaintzaren inguruko kezka ere batu zaiela gai hoiei, bagian greba feministek eta krisi sozialak bultzatuta, eta oraingoan ere hala irutu zait. Bai, segurazki ez da soilik Euskal Herrian gertatzen den zerbait, jakina, are gutxiago Euskal Legebiltzarreko hauteskundetan soilik, baina hemen ere bai, salbuespena, noski, ez dela eta zaintzak agenda feministan duen zentraltasuna kanpainan islatu eginda. Esan dugun bezala, ez da, pixu handia hartu du programetan eta mitinetan, ez? Kasu batzutan ala moduzkoa, baina bai. Bai, bai, alderdi guztiek adierazi dute zaintza zerbitzuak hobetzeko eta indartzeko premia, noski, izan dira aldeak, batzuen eta besten, ba, analisien eta proposamen artean, adibidez, ba, privatizazioaren kritikei dagokien ez eta bar, baina esandakoa guztiek edo behintzat gehienek aipatu dute. Bai, esan bezala nik erreparatu diot gai horien inguruan alderdiek esan dutenari, erreparatu diot horri, adibidez, bueno, atentzio mandit, EAJak orain arte egindakoaren balorazio aski positiboa egindu, eta nire ustez behintzat ez du aldaketa hundirik planteatu, ez da uste dut adieraz izan duela, pos, hau dela bidea, bueno, zalantzan jarratzekoa edo, baina, bueno, nahiko baikorra gertu da. Bai. Beste alde gero posizioko ezkerreko alderdiek berriz, ba, jardun dute nire ustez berezik, bueno, kritikoago gaur egun dagoen egoerarekin, ego guandut, ba, EH Bilduk eta Elkarrekin Podemosek paradigma berri bat aldarrikatu dute, paradigma berri baten premia, eta biak zaintza sistema publiko komunitario bat garatzeren aldea hartu dira, ezta? Eta baitu komunitario hitza zenbat aipatzen dugun, bakoitzak batera edo bestera, baina bai. Aldarrikatu dute. Bai, ikaio mugimendu feministaren aldarrikapenetatik gertuago edo, ez? Bai, hori da, bai, ze mugimendu feministak kritikatu izan du, ezta, apropiazio bat egoten dela hitzarena. Bueno, bera, kontua da, bai, ez aldarrikatu dutela sistema publiko komunitarioa, eta haiek bezala Sumarrek ere zaintza sistema publiko bat eraikitzea jarri du helburu nagusien artean, ez da, hori ikusi dut. Berriz, PSek aldiz zaintzaren eremuan eredu berri bateran ziotzeko beharra adierazi du, eta hemen apuntatu dut, menderatze patriarkaletik, klaseko menderatzetik eta kolonialetik urrun. PSek, esan du, bueno, bai. Beitu. Eta nolabait urrunxeago zaintzaren ikuspegi horretatik aldenduago ageri da, bueno, batzuk esperoko zuten moduan, ba PP, ez da, eskubide gisa baino gehiago arreta eremuan ikusten du zaintza, batez ere mendekotasunari lotuak diren kontuetan, ez, hor bai diola, baina bueno, nolabait aramugatua. Baina bueno, hauek esan eta adieraz izan dira kanpainan, behintzat. Hori labur esan da. Labur esan da, oso labur izan gabe ni analista, baina. Baina ongi usue, laburpena. Ba, olako adierazpenak eta aldarrikapenak aditu ditugu azken asteetan, eta beraz, ba, teorian alderdi guztiek aintzat hartzen dute gaiaren garrantzia, eta bueno, orain hemendik aurrera eta behin gobernua osatuta, ba, ikusi beharko da, zertan gauzatzen den hori guzti hori. Ikusi beharko da, egonen gara ernez, hitzak bainoago, ba, ekintzak dira hemen balio dutenak, eta beraz, esperoan izanen gara, noski? Bai, guztiz. Eta, hain zuzen ere, mugimendu feministak ere horixe bera ohartarazi du egunotan.
denon bizitzak erdigunean plataformak kritikatu du hauteskunde kanpainan politikariei ahoa betetzen zaiela etorkizunean egiteko asmoekin, orain arte ardurarik izanen ez banute bezala, baina behar dena neurri konkretuak direla, nabarmendu dute, feministekin adostuak eta errealak. Bai, denon bizitzak erdiguneaneko kideek esan dute ez dela ezer aldatu azarako greba feministatik, balorazioa egin izan dute asteotan eta hori adierazi dute, erakundeek eta erantzule politikoek entzungor egiten jarraitzen dutela, oraindik ere, eta ez dituzte ontzat eman beraz, ez Eusko Jaurlaritzak eta ez Nafarroko gobernuak zaintza sistemari buruz aurkeztu dituzten itunak, horiei kritiko. Erantzun diete, jakina. Zehazki, Jaurlaritzak aurkeztutako ituna mugimendu feministaren aldarriak neutralizatzeko egin dela kritikatu dute, eta Nafarroakoak ez duela inolako aurrera pausorik ekarri, sentsibilizaziora eta prebentziora mugatu dela. Nabarmendu dute zaintza sistemaren sektore guztiak privatizatzen ari direla, Osakidetza eta Osasunbidetik hasi eta residentzia eta eguneko zentroetara, eta gobernuek akordio publiko-pribatu bezala izendatzen duten arren, finean pribatuaren alde eta publikoaren kontra ari direla diote. Bai, eta arren aurrean erantzuteko jakina feministek hilabeteotan adostutako herri akordioa defendatu dute jakina. Hori da. Alere utxue, aipatu behar dugu mugimendu feminista ez dela bakarra izan politikariei igotzi diena zaintzaren gaia instrumentalizatzea, nolabait, ez? Ez, sektore jakin batzuetan hori nabarmen ikusi da, denon bizitzak erdigunea plataformak bezala, Arabako zaharren egoitza pribatuetako eta etxe bizitza komunitarietako langilek ere esan dute, hauteskunden testu inguruan, EAeko zein Arabako Foru Aldundiko gobernuei, ahoa betetzen ari zaiela, beti ari gara ez da, ahoa betetzen, zeharrazoiz, diogu ez da, itzak eta itxurakeria, baina ahoa betetzen ari zaiela, zaintzen itun eta zaintzen agendekin, baina gero praktikan ez dutela erantzukizunik hartzen hori da kontua. Halaxe adierazi dute, argi eta garbi, eta kontua da, apirilaren 25ean, saio hau argitaratu eta hurrengo egunean, greba ginen dutela langile horiek, LAB, eta ELA sindikatuek, Arabako mugimendu feministak eta zenbait eragileek deituta. Izan ere, diotenez, langile hoien egunerokoa kaos bat da. Langile gutxi daude erabiltzaile guztiak atenditzeko, lan ordu gehiegi sartzen dituzte eta haiei ez dagozkien lanak egin behar izaten dituzte. Are gehiago, haien prekarietate egoera larriagotzen ari dela ziurtatu dute eta antolatzeko eta borrokatzeko gaitasuna ere erabat mugatua dutela diote, gutxieneko zerbitzuengatik ezin dutelako grebarako eskubidea erabili eta jazarpen sindikala jasotzen dutelako. Alere, hau ez da greba egiten duten lehenbiziko aldia, izatez podcast honetan ere aipatu izan dugu lehenago ere, auzi hau, lau urte baino gehiago baitaramate baldintza duinak bermatuko dituen hitzarmen baten alde borrokan, eta dagoeneko 32 greba egun egin dituzte, baina erantzun baten zain jarraitzen dute oraindik eta beraz borrokan. Eta salatu dute Foru Aldundiak eta patronalek ez dutela gatazka konpontzeko inolako borondaterik erakusten. Beraz, halaxe dago. Bai, eta gainatuko dugu bihar greba egunean manifestazioa eginen dutela, Bilbo plazatik aterako dira, arratsaldeko 6:30etan, hitzarmen duin baten eta kudeaketa arduratsu baten alde. Beraz, hemen beti bezala, entzule, noiz aditzen ari zaren hau, batean edo bestean harrapatuko duzu eguna, ez da? Egunean bertan aditzen ari bazara, garaiz egonen zara bat egiteko, eta bestela, seguro badituzula dagoeneko argazkiak titularrak eta dena delakoak, greba egun honen inguruan, beraz, kuskusiatu bestela, ala bada. Hori da. Igual usue, aurrera jarraitzeko kontatuko duzu bilatzailearekin gertatu zaizuna? Bai, gertatu zaidana beste behin, ze beti dioguna ez da, baliatzen dugu tarte hau repaso bat egiteko normalean azken 15 egunetan gertatu denarena, eta hortarako badugu tresna bat Berriaren webgunean adibidez, etiketa bat klikatzeko aukera dugu ez da, edo feminismoa talean klikatzeko aukera. Aurrekoan, prestaketa hortan ari ginenean, sakatu nuen, feminismoa botoitxo hori, eta hartu nintzen, besteetan baino haren nabarmenagoa iruditu zitzaidan behintzat, azken egunetako titular gehienak zirela benetan indarkeria matxistarekin lotuak. Feminismoa izan lizeke beste gauza asko, ekimen bat, bai. Aurkezpen bat, baina benetan, atentzio eman zidan, sekulako titularra zirelako eta mordo bat, demora gutxian. Bai, eta, bueno, oraingoan ere ezin genituen guztiak bildu, da, bai. Baina hoietako bi bereziki nabarmentzekoak iruditu zitzaizkigun, eta bueno, ekarri ditugu.
Bai, aukeratzea, bueno, zail, baina batzuk bai. Bereziki gogorrak eta tartean behin komeni da ekartzeana ankerkeria hori nolakoa den, arazo hori nolakoa den erakusteko beraz. Ba, bai. Hoi da, beraz, hauxe da bat, ea lara. Rebeka Guaita hiltzearen eta ari tratu txarrak ematearen erruduntzat jo dute bikotekide zuen gizona. Nahiko argi egonda kasua hasieratik. Epaiketaren lehen egunean bi delituen egilea zela onartu baitzuen akusatuak. Aringarrien ingurukoak baino etzinen zalantzak. Aitortzarena onartu diote, baina ez alkoholismoaren ondorioz bere buruaren jabe ez izatearena. Ez da, biktimaren familiari kalte ordaina pagatuz mina konpontzearena ere. Magistratuak erabakiko du zenbatekoa den zigorra. 2022ko abenduaren 28ko goizaldean izan zen hilketa. Bilboko San Francisco auzoan, biktimak lantoki zuen tabernan. 45 urte zituen emakumeak eta 44 gizonak. Bikote harremana zuten eta elkarrekin bizi ziren. Fiskaltzaren eta akusazioen arabera menderatze eta kontrol erlazio bat zen. Eta Andreak moztu nahi izan zuenean hil zuen akusatuak. Ba, horixe, beraz, eta, bueno, antza denez, magistratuaren epaia aurki helduko da. Bai, helduko da, eta ekarri dugu albiste hau, bueno, besteak beste gogora ekartzeko hilketa matxista hau, ez da, gertatu zela 2022an, eta bestetik, ba, alako epaiketak gertatzen direnean edo, sartu gabe sistema punitibistan eta hori epaitzen sartu gabe hontan, atentzio matzigulako, bueno, zer balio duen aringarri bezala, zerk balio duen larrigarri bezala, horrela esaten bai, da, larrigarri bai, bezala. Bai, kasu hontan, alkohola aipatzen zen, ez da? Bai. Etzela aintzat hartzen aringarri bezala. Ez, alkoholismoaren ondorioz bere buruaren jabe ez izatearen aringarria ez dutela aintzat hartu. Baina beste askotan hartu dute aringarri bezala. Bai, bai. Eta uste dutane, saio, bueno, beste saioaren batean komentatu dugula, nola adibidez alkoholaren konsumoa, drogen konsumoa, nork hartzen duen, hartzen dela modu batera edo bestela, ez? Biktima denean, adibidez, alkoholaren konsumoaren pean dagoena, ba, kasi ematen du biktima aretako gorra juzatzen dugula. Bai, bere errua bere gain jartzen dela. Nola bait, berriz, erasotzailea baldin bada, drogen efektuaren menpe dagoena, batzutan aringarri bai. Bezala. Bai, ez delako bere buruaren jabe, nola bait, eta... Beintzat bada, bai, bai, esanguratsua da. Esanguratsua eta komentatzeko zerbait. Bai, zer hartu bai, daiteken batera edo bestera. Bueno, ona ekarri behar genuen albiste hau, ba, gogora ekartzeko eta hori auzitan jartzeko beintzat. Hori da. Eta nabarren du nahiko, barkatu esan behar zen zerbait gehiagoan? Ez, bota, bota. Ba, nabarren du nahiko genuken beste albistea Ziburun gertatutakoa da, joan den astean gizon bat atxilotu baitzuten Ziburun, emakume bat, haren bikotekidea zehazki, hotel bateko leiotik erori ondoren. Gertakaria apirilaren 14an izan zen eta atxiloketa 24 orduz luzatu zioten gizonari, baina aske utzi zuten gero, poliziak etzuelako bildu haren kontrako ikerketa judizial bat hasteko nahikoa froga, hala azaldu zuten. Halere, gizonak aurrekariak ditu indarkeria matxistagatik, eta bueno, datu bat argitzarren, ba, emakumeak 30 urte ditu, eta dakigun azkena da, hil edo biziko egoeran dela. Hori da, jakin dugun azken berria, ala ez balitz ba hobe, hobeki balego, baina hori da dakiguna, zehazki medikuek koma artifizialean daukate, biktima, eta garuneko kaltetatik babesteko egin dute hori. Eta ez genuke nahi, jakina ezetz, baina zergatik ez baliatu unea gogora ekartzeko zenbat, bueno, zenbat hildako eragin dituen indarkeria matxistak azken urteotan Euskal Herrian, ez da ipatu dugulako horrekoa, 22an izan dako hilketa, eta hau, ba bueno, arrisku hori existitzen da, ez? Beraz, gaizki ez gogoraraztea, indarkeria matxistak 118 emakume hil ditu Euskal Herrian 2003az geroztik. Ordutik aurrerakoa delako zenbaketa ofiziala. Bueno, datua gama mergen. Bai, bai. Horixe datua eta, bueno, bi hoiek dira azken asteetan indarkeria matxistari buruz irakurri ditugun titular edo albiste batzuk, ona ekarri nahi genituenak, baina diogun moduan askoz gehiago dira, eta hoietako asko preseski gaur izpide hartuko dugun indarkeria motarekin lotutakoak dira. Sexu erasoen ingurukoak, hain zuzen ere. Bai, zemataliz idatzi ditugun, bueno, prensan idazten ari garelarik ez da, elbisteak
ba, webunean hasten direnak edo diotenak, gizon bat atxilotu dute, emakume bati, edo bikotekideari, bikotekide oiari, ez dakit zer bakit zer, ez da, alako bai, zen bat. Bai, eraso egiteagatik, edo ukituak egiteagatik, bueno, alako dozenak albiste, kasik astero. Bai, astero, bai, egunero ez dakit esatea dagoen, baina astero eta mordo bat. Eta esan dugu, ezin genituzke zenbatu egunero munduan inondik ere, gertatzen diren sexu eraso guztiak, sexu indarkeriarekin loturiko askotariko adierazpideen kasu guztiak, izatez, soilik Euskal Herrikoak kontatu nahiko bagenitu ere, nekez, eh? Bai. Eta gu, segatu gara datu batzuk biltzen, baina ez da erraz erraza ere. Nafarroan, iaz, kostat aurkitu ditugu datu batzuk, aitortuko dugu, iaz, 2023an, 346 salaketa, erregistratu zituzten sexu erasoengatik. Eta Euskal Autonomia Erkidegoan, hau da, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan, ez dugu urte osoko datua topatu, baina urteko lehen 9 hilabeteetan 449 kasu salatu zituztela, ikusi dugu. Beste nahiko genuke, esango dugu, Ipar Euskal Herriko datua ere eman, baina hemen entzule, ba, bueno, gure herrialdearen, Euskal Herriaren muga administratiboen beste, ez, adibide bat, zezaia zegun alako datuak ekartzea, ba bueno, ontan ere, nekez aurkizan dira, nahi genuke, eta badira mordo bat, baina ezin ekarri. Ba, hoiek dira aurkitu ditugun datu batzuk, eta hoiek salatzen diren kasuak, baino ez dira, noski, hori ere esan beharra dago. Baina edonola ere, kopurua zer nahi izanik ere, biktimek behar dute arreta, laguntza, babesa, eta bai, hausnartu edo aztartu genezake esaterako erasotzaileekin edo erasotzaile potentzialekin zer egin, ez da? Asko dagoelako hor ez da bidatzeko, milaka aritatik tira egin genezake, baina gaur biktimez arituko gara. Haiei ematen zaien babesaz, zehazki. Dudari gabe, esanen dugu babesareak oraindik ere ez direla aski, baliabideak ez direla nahikoa, exigituko dugu gehiago izan daitezela, baina bintzat gaurkoan erne begiratuko diogu dagoeneko existitzen eta eskaintzen den bati. Izan ere, berriki sexu indarkerien arreta integraleko zentroa ireki dute Iruñean. Eta gu, han izan gara. Berria FM. Berriako botazen isa. Lokalea! Berria FM. Simulatu genezake denboran atzera egin dugula, ontarako ez da? Bueno, oso atzera egiteko premiarik ez dugu gainera, ez? Ez da simulazio handirik beharko. Ez, askorik ez, astebete edo atzera egitearekin aski dugu. Apirilaren 10ean ireki baitzuten sexu indarkerien arretarako zentroa Iruñan, eta guk joan den astean egin dugu bisita. Ekar dezakegu hori gogora, ez da? Hitzez esplikatuko dugu, saiatuko gara, begiez ikusi genuen hori. Esplikatzen. Bai, hori dute audio edukiek, ez da? Zaila dela irudiak esplikatzea. Bai, baina hori, esan dakoan, badugu saiatzea behintzat, kontatuko bai. Ditugu ikusi genituenak, entzun genituenak, ikasi genituenak ere bai, eta gainera, hurbilagoa izan dadin akaso, ba, orain aldian kontatzen badugu, ba, igual hobe. Ni hasiko naiz. Zentrora joateko, bila besa hartu dugu, lehenbizi ordea, ari itxoin behar. Beti kostatzen zaio hainbeste ailegatzea. Egia esan, mila besaren maiztasuna ez dut bat ere kontrolatzen, baina bueno, egon garaiz goazitzordura, eta lasai. Bai, eta behitu, gainera nahita eginiko zerbait ematen du honek, baina ez, Markesinan gure helmugaren iragarkia dago, hain justu. Siaiz, sexu indarkerian arreta integraleko zentroa. Askotan ikusi dut egunotan, Markesina askotan, eta atentzio ematen du gainera, eh? Emakume baten aurpegia, hurbil-hurbiletik, letraka handi. Bueno, atentzioa bai. Bai, eta eskina hortan agertzen den QR-ean sartu altzara inoiz. Bai, egin dut, baina egizuzuk probatu QR-ean sartzen. Listo. Bai, niri nahiko informazio argia iruditu zitzaidan, eh? Egin nuenean. Bai, bada. Beitu goi-goian, adibidez, garbia adirazita dago. 24 ordu, 365 egun. Eta pista gehiago. 16 urtetik gorako emakumeei, biktimei eta sexu indarkerietatik bizirik atera direnei arreta espezializatua. Eta jartzen du, noski, Nafarroako gobernuaren doako zerbitzua dela. Uste dut gainera, beitu, beraxago joan ez gero, ora gertzen dezkizula zerbitzuak zein diren zehazki, ze langile mota diren hor, olako datuak ere badira. Bai, hemen dago, bai. Baina, bueno, gordeko ditugu hauen geroko ez, aletuko ditugu geroago. Bai,
haiekin, ez da? Haiekin gero aurkeztuko ditugu hoiek. Bueno, gogoratu iraganean gaudela. Bueno, baina soy fikzioan. Bai, bena dela. Fikzioaren abantaila dugunez, ongi iruditzen bazaizu, nik aurreztu ginen nuke autobus bidaian eman beharreko denbora, agar gaitezen zuzenean, zentroaren parera favorez. Bai, soinu efektuak ere kenditzak egun nahi badezu, ze ados nahi zurekin, eh? Inoiz ez gara izan zuta biok oso aktore. Hori ere egia da, dena dela azken sasi fikzio bat eginen dugu. Eman dezagun, ailegatu garela zentroaren parera, Iruñeko Arrosadia auzoan gaude beraz, Xabier Mina plazaren laugarrenean. Eta hau, importantea da esatea, ze gero aipatuko ditugu akaso, baina naizta egia den beste zentro batzuetan, izan bestelako baliabideak eskaintzen dituztelako, edo bueno, beste arrazoi batzuengatik, nahiko sekretua izaten da helbidea zein den, ez? Ez du jartzen inon argiki non dagoen zentroa, ba, ezinbestekoa delako biktimentzat diskrezio hori, edo babeserako importantea delako, ba, bueno, honetan ez da horrela, Xabier Mina plazan dago, eta importantea da jendeak jakitea, hain justu non duen arreta hau jasotzeko aukera Iruñan, beraz horregatik. Hori esan da, eman dezagun zentroaren parean garela, eta ja bada hor elementu bat, erakusten duena zentroak, eraitxe egin dituela traba asko, ez? Beste QR bat dago hor, ez Markesinan dagoena bezalakoa, hau koloretakoa da, Ane, nik behintzat ideierik ez nuen zergatik zen diferentea, koloretakoa QR hau, baina nik, zuk. Bai, bueno, banuen entzuna zeo zer, eta hemen izan da igual azaltzen aldugu zer den, ze, bueno, badu zentzua, ez? Alako QR koloretakoak oso baliagarriak zaizkie ikusmen gaitasun txikiagoa duten pertsonei, edo, bueno, oroar ikusmenean desgaitasunen bat dutenei. Ze besteak beste aparailuak mugikorrak edo urnagotik detekta dezake, ez dugu kamerarekin hartu beharrik, deus klikatu beharrik, ze mugikorrak zuzenean hartzen du. Eta, bueno, horrekin lotua da nola bait. Ba, ederki behitu hemen sasi fikzio honetan, orain bai, esan dezagun, sartu gara zentrora. Hori dugu azken efektua, ez, orain bai. Hori xazen azkena, eta arekin hori pasata zeharkatu dugu atea, baina listo, efektuekin. Eta, esplikatuko dugu, nolakoa da zentroa itxuran? Ba, zuk esan nahi zukasi. Ba, labur esan da, osoa begikorra. Eta bertan zirenek esplikatu ziguten, detaile mordo hartu dela kontuan hori alaxe izan dadin, transmititu dezan alako konfiantzazko giro bat, kolore epel eta atseginak, ez gogorrak, dekorazioa bai, baina leuna nolabait, eserleku eroso batzu, korridorearen bukaeran, eta zolan moketa, zapata hotxak ere ez daitezen izan bortitz, atsegina, bai. Bai, eta gainera, moketa, ez da kolore berekoa zola osoan, eta hori ere irisgarritasuna edo bermatzeko, ze badira bi kolore, eta erreparatuz gero, horietako batek zehazten ditu geletarako bideak, eta beste batek berriz zona komunak. Ara xerituko diogu behintzat zona komunak, beste ekintza batzuetarako. Pentsatze detaileak. Bai. Dena dela, importanteena da ailegatu garela sakonean dagoen gelara, eseri garela Mari Rekalde, zentroaren koordinatzailearekin, eta Nafarroko gobernuko berdintasun gobernantzaren zuzendari orde Sara San Julianekin, eta esplikatu dizkigutela behar adina kontu. Eta zertan saiatu disimulatzen, esan dezagun eman zizkiguten esplikazio gehien-gehienak izan zirela gaztelaniaz, pena, eta horregatik entzule geure atxetan aditu beharko dituzu gelartan hitz egin ziren gehienak. Adibidez eta akaso horrekin astea komeni, joan ginenerako aste bete luzez eraman irekita zentroak, 8 egun, zehazki, eta beraz logikoa zen galdera, ez da? Galdetu genien, jende asko etorri alda laguntza eske, arreta jasotzeko? Eta berak segituan erantzun, baietz eta baietz bai, buruaz. Segituan. Bitartean, kasi galdera bukatu baino lehenago ere, aritzen erantzuten baietz. Bai. Eta akaso erantzun hori gogora ekarrita pista asko jaso ditzakegu ziztuan. Izan ere kontatu digutenez, egun gutxien jende askok deitu du bai informazio eske, galderak egiteko zentroaren funtzionamenduari buruz, galetzeko zehazkize baliabide eskaintzen diren, eta batzuetan, ez bera egintzat propio behar zituztelako, baizik eta kaso bazutelako lagun bat edo senide bat behar duena alakorik. Zentrokoek jaso dituzte emailak, jendeak eskatu dizkie hitzorduak, eta baitu hau berezik importantea iruditzen zaiten, abarmentzea, bada jendea
zuzenean joan dena laguntza eske aurrez aurre, zentrora, parera, aldez aurretik markatu itzordurik lotu gabe eta eman zai harreta. Aipatu dugu dagoeneko ez da, zentro honek badu zerbait oso importantea 24 ordukoa dela eta edozein ordutan eta edozein egunetan dela zabalik. Eta beste gauza bat ere esan dugu laster batean, baina garatzea komeni, ze aipatu dugu zentro hau dela 16 urtetik gorako emakumeei, biktimei eta sexu indarkerietatik bizirik atera direnei arreta espezializatua emateko zentro bat, eta komeni da argitzea sexu indarkeria inoiz sufritu duen edonorentzat dela. Alegia, violentzia hori ez da zertan izan berriki gertatua. Eta justu horrek duen garrantzian nabarmen sumatu dute egunotan, irekita daraman denbora honetan, ze deitu duen jende asko izan da alako esperientzia kontatu dituena. Alegia, asko deitu edo idatzi dute iraganeko sexu indarkeria kasuei buruz hitz egiteko. Izan gaztarokoak, nerabezarokoak, akaso haurtzarokoak, eta tira, urtebete lehenago gertatuak ere bai, eta hilabete batzuk edo noiz. Baina, esan nahi dut, aspaldiko kontuak asko izan dira, kontatu dituztenak. Eta bueno, argituko dugu, edo noiz gertatuta ere, beti da zilegi eta inoiz ez da berandu ala nahi izan ez gero kontatzeko, beraz, ba eskerrak. Noski. Eta horrekin lotuta, egin dut hemeroteka lana egunotan, kuriositate utzez egia esan, ez baita datu oso bat, baina oroitu naiz eta rekuperatu dut datu hau, Save the Children erakundeak txosten bat argitaratu zuen aurten umeen kontrako sexu erasoei buruzko sententziak aztertuta. Eta ziotenez, uste da Araban, Gipuzkoan eta Bizkaian aurren kontrako sexu abusuen 115 baizik ez dela salatzen. Honekin ez dut esan nahi oraintxe aipatu ditugun iraganeko indarkeria hoiek hauek direnik, salatu gabe gelditutakoak, baina bai gogoan dut Save the Childrenekoek adierazten zutela aurren kontrako erasoak oso oharkabean pasatzen zirela askotan, eta pentsatzen dut horrek ere izanen duela eragina, ez? Hau da, izanen dela jendea adibidez urteetako zama bat duena barrenean, inoiz salakorik sufritu, baina deus salatu ez dutelako, ezakit. Eta bueno, ba, posten naiz behintzat alako arreta zentroek atendituko dutelako neurri batean bada ere, garaiaren batean atendutu gabe gelditutako hoiek. Bai, balioko duelako inoiz gertatutako hoiek orain atenditzeko. Bai, eta egia esan hortaz luze aritu gintezke, hemen tartarrean, baina niri hori aditutakoan beste galdera bat ere piztu zitzaidan, horri buruz ari zirenean, hizlariak, eta bueno, kazetari hori elkarrezketa baten bitartean pizten bazaigu galdera bat, ustez ona dena, horrela uste dugulako askotan, okertu ere egiten gara, ba, egin behar da, ez? Eta horregatik, une honetan txe galdetu genion, ea, hainbeste jendek premia izateak iraganeko iburuz hitz egitekoa, ia horrek ez alzuen are eta ageriago uzten alako zentro baten premia bazegoela, ez? Iraganeko kontuak ekartzeko joera hori baldin bazegoen, ze sentsazioa da, hau adituta, biktima horiek esperoan edo zeudela. Bai, eta liberean uste dut erantzuna emana dagoela dagoeneko, ez? Baietz, ze baziren baliabidak lehendik, baina ez alakoxeak. Ez, alakoxeak. Bueno, zuk esan diferenteak ziren, ez da zeudenak. Bai, Iruñeko zentro berri hau, iaz Ego Euskal Herrian indarrean sartutako soilik baietz daietz legearen eta Istanbulgo hitzarmenaren bultzaderekin ireki dute orain, ze lege horrek besteak beste zehazten du lurralde guztietan izan behar dela zentro bat zehazki sexu indarkeriari erreparatuko diona. Alegia, ez oroar indarkeria matxistari, ez modu zabalago batean, baizik eta zehazki, preseski, sexu indarkeriari begiratuko diona, ez? Alegia, justu alakoak sufritu dituzten entzako krisi zentro bat, bueno, krisi zentro ez, markatu. Ja, ez. Ez edo. Ze, bai, guk Iruñeko bisita honetan ikasi dugu batzuek nahiago dutela krisi zentro ez deitu, eta ez da kapritxoa, Haien esplikazioekin bai ikusi niola zentzua nola bait. Bueno, zergatik Iruñekoan behintzat nahiago arreta integraleko zentro deitu? Ba, arduradunek uste dute krisi zentro deitzeak okerreko esan nahia transmititzen duela, eta jendeak zentroaren funtzioa gehiago lotuko lukeela nolabait urgentzia betean eman daitekeen arretarekin, edo beki esan da ba, soilik horrekin. Bai, eta dibide beren bat ere jartzen ziguten, ez da, ba, eman dezagun, eta gerta daiteke hori ere, jakina, adibide bat, ba, emakume bat bortxatu, eta arrapaladan behar du laguntza, behar du urgentziako toki bat, babes bat, galdera batzuk, konversazio bat, hortara mugatuko, ez, bueno,
beldur dira krisi zentro terminoak ez dute duen mugatuko ikuskera hori, ez? Bakarri dela alako laguntza emateko. Eta bai. Eta bueno. Bai. Eta hortarako ere itxin badago horrelakorik ere, ez? Alegia, aipatzen zuten etzera soilik horretarako, baina zentro honetan ane ikusi genuen badaude adibidez bi gela ohe batekin, sukaldetxo batekin izatez ere bai, urgentziazko egoera horietarako ere badutelako non egon. Kontua da ez dela bakarrik horretarako zentro. Bai, hori da. Hoiek ere atenditzen dituzte, baina bueno, Iruñeko honek behintzat bestelako zerbitzu eta arretak ere eskaintzen ditu eta horregatik hobetsi dute arreta integraleko zentro ditzea. Deituta izenarekin lotuta, por cierto, beste kontu bat. Zergatik da izena sexu indarkerien arretarako zentroa eta ez adibidez sexu indarkeriaren arretarako zentroa, ez? Hor, singularra, plurala. Ba, horri ez diogu guk erantzunen, ez behintzat bakarrik, segidan, Sara San Juliani erreskatatutako hitz hauek, balio dezatela argigarri gizara. Sexu indarkeria mota asko daudelako, eta pues, adibidez, emakume mutilazio genitala, behartutako eskontzak, bortzaketak, baimenik gabeko pornografia, eta bar. Eta oso garrantzitsua da pluralean hitz egitea hori guztiak azpimarratzeko eta kontuan izateko. Eta gainera zentro honetan oso garrantzitsua da oraingo sexu indarkeriak etor zaitezke oraingo sexu indarkeria batekin, baina etor zaitezke iraganeko indarkeria batekin edo iraganeko pairatu zenuen arazo horrekin. Osea, oso garrantzitsua da atenditzen direla bai oraingo indarkeriak, baina bai iraganekoak. Pluralaren kontuarekin aipatzen zuen azkenean, ba, bueno, igual uste hori duguna, baino gauza gehiago direla, ez? Indarkeria, sexu indarkeria, eta hain zuzen ere, lehen jada aipatu dugun soilik baietz da baietz legeak ere jasotzen du araudian, ba, sexu indarkeriatzat hartzen direla, baimenin gabeko ekintza sexualak edo bizitza sexualaren garapen askea balditzatzen dutenak, eremu publikoan, zein pribatuan, eta horren barruan sartzen dira, ba, sexu erasoa, sexu jazarpena, besteren prostituzioaren esplotazioa, baliabide teknologikoen bidez sexu indarkeriako ekintzak zabaltzea, baimenin gabeko pornografia, estorsio sexuala, hau da, zabala dela, hartzen bai, duena. Bai, bai, zerrenda luzea dela, aipatu ditugunak baino are eta gehiago, eta, bueno, horregatik, uste izan dute, pluralean, argiago heltzen dela zenbat kabitzen den horretan, ez da? Horixe. Ba, bueno, batzuk egin gote baten alde, besteren alde, kasu honetan, horregatik, pluralean. Bai, bazen beste kontu bat, ze, honetan egia da, azpimarra egiten zutela bain eta berriz ez da zenbat kabitzen den sexu indarkeriaren barrenean, eta bazen beste kontu bat, zentroko arduradunek bain eta berriz aipatzen zutena, eta da, norentzat, edo beki esan da, zenbat jenderentzat diren zabalik zentroko ateak, ez da? Aipatu duzu lehenago aplikazioan bertan edo kurren argitzen zuen norentzat zen. Baina, aipatzen zuten, eta aipatuko dugorain, bain ikuste salto egin gaudula, ara, arretak esotzeko bete beharreko balintzak zein ziren zioten, baina gia da, hobeki esan da, gehiago direla bete beharrez diren baldintza batzuk, ez da? Zorionez. Zergatik, zentroa norentzat da, ba, kasu honetan ez da beharrezkoa adin nagusitasuna edukitzea, alegia 16 urtetik gorakoentzat bada zentro hau. Beste baldintza bat beharrez dena, ba, ez da zertan salaketarik jarri behar izan aurrez, eta oso importantea da, eta garatuko dugu berehala. Eta beste hirugarren bat, hau ere, bueno, hau ere oso importantea jakina, berdin da zure egoera administratiboa zein den. Bai, garrantzitsua kirurak, baina esan duzun bezala, salaketa jarri beharra baldintzen artean ez izatea, oso. Bada importantea, oso. Eta badago nolabait aurretik esan dugunarekin lotuta, ze akaso hemen emanen zai harreta iraganean gertatu eta inoiz salatu ez diren kasuei ere. Bai, edo orain ere salatu negez direnei, ez da? Ze mila karrazo izan daitezke ez salatzeko, ez gara esaten ari gu jakina ez, ohikoa da animatzea jendea salatzera, hori ere badelako importantea, eta jende asko hori oso lagungarri egiten zaiolako, baina ez da erreza. Esan dezagun, ez dela horregatik zertan egin. Izan daiteke,
mila razoren gatik izan daiteke, ba, ez duzulako pasatu nahi alako prozesu judizial batetik. Edo izan daiteke, Sara San Julianek aipatzen zuen, polizia gustuko ez duzulako, edo ez duzulako, bueno, ez zaudelako prest, eta hori ere ez azertan, eta horregatik da hain importantea, ez izate baldintza bat. Hori da, bai, bai. Eta... Mila razoi egon daitezke, eta bueno, horregatik badira salatzen ez diren hainbeste kasu. Eta honekin lotuta, salatu edo ez salatu ez da bai da, bueno, arriskutsu horren arira, ez baita inoiz erraza, ni nahiko pentsako rutzi ninduen Sara San Julianek utzitako hausnarketa honek. Aditu eta pentsatu nuen, ba, bai. Hau zion San Julianek sexu indarkerien salaketen inguruan, entzun. Sexu indarkeriaren kasuan ikusten da askoz salaketa gutxiago daudela gizartean oroar. Askotan sexu indarkeriak eremu pribatuan gertatzen direlako. Eremu pribatean lagunen artean zure bikotekidearekin familia barne, osea, gertatzen direnez olako kasutan asko kostatzen da askotan hori salatzea. Tabu denez, ba, asko kostatzen zaigu ba, identifikatzea eta bai kontatzea. Eta holako zentro bat oso ongi dago horretarako, azkenean. Bizibilizatzeko eta erreferentzia modua izateko. Zezaia izanen denez, eremu pribatuan gertatzen diren erasoiek salatzea eta bueno... Bai, baita identifikatzea ere esaten duzuen, ez da? Datu zehatza ez dut zenbat kasutan den sexu eraso bat bikotekideak adibidez egina, baina pentsatzen dut alako egoretan are eta zailagoa dela lehenbizi igual identifikatzea, behin identifikatuta onartzea. Onartzea, bai. Hori oso zaila izanen da, hoeki esan da. Eta salatzea ere bai beraz genioena, edo familiako batenean, zenbat dire familia barnean, edo kuadrilako bat, bueno, ba hor badago ez, eta baitu, honekin gainera, sexu erasoak zenbatetan diren inguru hurbilekoek eginak edo, oroitu naiz, eta askotan erabiltzen dute referentzia hau, Ana Carmona eta Juana Ramirez kriminologoek, Nafarroan, bueno, egin zuten alako ikerketa bat, ez dakit zarkitua galitzen den, ez dut uste oso zarkitua dagoenik datua, asko aldatu denik ez duelako uste, baina 2018 eta 2020 artean salatutako sexu erasoak ikertu zituzten, eta erasotzaileen 166%-ek lehendik ere ezagutzen zuten biktima, edo biktimak erasotzailea. Ba, egia esan ez nuen datua buruan, eta altua izanen zela imaginatzen nuen, baina ostras, oso altua. 76, bai, oso altua da. Irula orden eta hori salatutakoak, Beraz, pentsa. Zare gara, ari gara esaten gainera, ezaguna izate hori badela traba gainera salatzeko, pentsa, osea, hau salatu direnak dira. Ba, horrekin lotuta, erasotzaia ezagutze horrekin, hau da, jakena barmendu dugun aintzarritan dela norbait ezaguna, ba, gogoraraziko dugu, ba, mesedez, ez direla kontuak ateratzen, entzule, zuk ere ezagutzen duzu erasotzaile bat, ez baita posible ezagutzea biktimarik, baina ez erasotzailerik, ze esan dugun bezala, saio honetan zentratzen ari gara biktimak behar duen arretan, baina gogorakarriko dugu beste ardura bat dagoela, kasik horren guztiaren gainetik. Hau da, gizon, hartu dagokizun ardura. Ba, gizon eta gizon horren inguruak guk ere bai. Eta konplize. Konplizeok batzutan penaz, baina seguraski bai. Bueno, ardura hartu dezagun, mesedez. Baina gia da, horrekin lotua ere bai, zentro honi buruzari garelarik oraindik ere, ez dela bakarrik biktimari laguntzeta babestea, egia da, sentsibilizazioan eta prebentzioan ere, egin dute azpimarra Iruñeko zentrokoek, eta eskaintzen dute aholkularitza bai, baita formazioa ere, adibidez askotariko esparrutako langileentzat, baina baita, eta oso interesgarria iruditu zait, justo konplizeontzat, norbanakoentzat ere eskaintzen dutelako alako formakuntza bat, ez? Bai, diotnik, bueno, alako gozak identifikatu, salatu, geldiarazten laguntzeko, baina baita, hurbilean biktimarik izan ez gero, bai, jakiteko nola lagundu, ze ez da izan erreza. Bai, eta ze garrantzitsua, ez? Ze hor sarek eta bereziki sare feministek, ba, hor lanpotoloa eta importantea egiten dute, ez? Bai, oso lanpotoloa egiten dute, eskerrak, baina gia da guri gaur behintzat, ba, zegokigula,
behintzat zerbitzu publiko honen berri ematea, eta esatea, ba, bueno, sare hau pixka bat zabaldu nahian, ba, badela zerbitzu, ba, eta ekarri behar genuen nuna. Hori da, eta, bueno, ez dezaguna aztu, tematu baikara Nafarroaren kasuan, bertan izan garelako, eta hori dugulako notizia berriena, baina gelitu ginen beste lurraldeko ere begiratuko geniela, eta horregatik, ba, hementxe apuntetxo batzuk. Bai. Ego Euskal Herriko gainerako lurraldeetan ere ari dira sexu indarkeria jasaten duten emakumei arreta integrala emateko halako zentroak prestatzen. Bizkaian esaterako bi zentro zabaltzea aurre ikusten dute eta hoietako bat martxan daia da iazko abendutik, baina kasu honetan ez dute esan non dagoen erabiltzaileen babesa eta intimitatea bermatzeko. Zentro horretan krisi eta larrialdi egoretan hartatzen dituzte emakumeak egunero 24 orduz presentzialki, telefonoz zein online. Beitu, justo da, aipatu duguna, ez da, Iruñeko honen kasuan, baietz, jakina dela elbidea, eta are gehiago kontatu beharreko, baina kasu honetan, ba, bueno, bai, zerbitzua diferentea da, eta honetan, da, hobetxu dute, ba, beserako, bai, konfientzialtasuna. Hala ere, beste zentroa, Bizkaiko beste zentroa, aurtengo udan maitu baino lehen zabaltzea espero dutena, hau bai esan dute Bilboko Ledesma kalean egonen dela, eta bertan arreta arrunta eman dute, edo bueno, behin egoera larrienak gaindituta. Bai, nik erreparatu diet, Nafarroa ez, Bizkaia ez beste lurraldetan eginen denari, erreparatu diot, eta Gipuzkoan 24 orduko hiru zentro abiatuko dituzte, lurraldeka oreka eta gertutasuna mantentzeko, hau da ez da bakarrik egonen Donostian, banatuko duten nolabait lurraldean, eta antza denez lanak oso aurreratuta daude, baliabide nagusia, bai, hiriburuan izanen da Donostian, eta beste bi zentro izanen dira, bat Arrasaten eta bestea Goierrin esandakoa, oreka hortarako. Eta gainera, horiei buruzko informazioa guk ez beste batek ere, ekarri digu podcastera, nork, eta Belen Larrionek Gipuzkoako Foru Aldundiko aurren babeseko, gizarte inklusioko eta emakumeen aurkako indarkeria matxistaren arretako zuzendariak. Emakume bakoitza kasu bakarra eta ezberdina izango da eta horren baitan arreta pertsonalizatua eskainiko da. Beti aholkularitza juridikoa jasotzeko aukera izango da eta laguntza horrekin nahi izanez gero salaketa jartzeko aukera zabaltzen da. Orain arte beste zerbitzuetan bezala, emakumea izango da prozesuaren jabe, eta berak autonomia osoarekin erabakitzeko eskubidean oinarrituta egingo da lan. Bestalde, berbiktimizazioa saihesteko aldera, lehen arretan jasotzen den kontaketa bakarra izatea da helburua, behin eta berriz profesional ezberdinei bere errelatoa kontatu behar izatea saihesteko. Horretarako, emakundeekin batera, hiru lurraldeetako aldundiek ertzaintza eta osakidetzarekin koordinazio protokoloak lantzen ari dira. Berbiktimizazioa saihestearena aipatu du, eta, bueno, Iruñeko zentroan ere aintzat hartu dute hori bereziki, neurri batzuk hartu dituzte hortarako, eta, bueno, arreta deitu zigun, ez? Bai. Bai, atentzion diaman zegun, bueno, batez ere ikusi gabeak ginelako oraindik ere alako gela bat, ez da fisikoki ere berezia delako. Lehenbizi deskribatuko dugu, gero aipatu zertarako den zehazki, ba, bada sala bat, bueno, arrunta esan dezagun, pues, bialki mai bat, edo nolako, bueno, edo zein gelaren gixakoa, baina bada hor bat, hor ispilu handi bat, ez da, eta egia da alakoak gehiagotan ikusi ditugula pelikuletan, alako, bueno, deklarazioak egin behar direnetan, baina ispilu hori ez da ispilu arrunta jakina, beste gelan, beste gela, kristalaren bestaldean, beste aretotxo bat dago, ez da, orduan, esan dezagun horrek albidetzen duela, deklarazio ematen den horrek ikusi gabe ere, beste, bueno, jende batekoteko deklarazio hori aditzen, hori jakina, ez da, inor, bueno, inor zeratatzeko jakin gabe. Hau erabiltzen da zertarako, eta aipatzen dut horregatik da berbiktimizazioa saihesteko neurri bat. Aipatu balin badugu, salaketa ez jartzeko motiboetako bat izan daitekeela, sartu nahi ez izatea, alako auzibide judizial batean, besteak beste bada, biktima batek askotan kontatu behar izaten duelako gertatutakoa, ez? Horrek dakarren guztiarekin. Horrek dakarren, bueno, gogoratu beharra, gogoratze horrek ekartzen duen mina,
jakitea segurazki inork zalantzan jarriko duela zure bersioa zein den, beraz, bueno, gela hau erabiltzen da, jakina aurrez adostuta edo berez epaiketa prozesua edo auzibide prozesua hasi baino lehenago deklarazio bat eta bakarra egin ahal izateko. Eta hori erabiltzeko ondoren, gela horretan egindako deklarazio hori ba, prozesu bai. Judizialean, behin ba, baimena eukita eta bar. Bai, eta beraz, ba, berbiktimizazioa saiesteko, ba, berriz testigantza osoa bai. Eman behar ez izatea. Bai. Eta ongi dago Gipuzkoako kasu hontan aipatu duela Belen Larri honek, ze bai, Iruñekoan hori ere bazegoen, beraz, posten gara intzat hartzen delako. Hori da, ba, hoxe apuntea eta beste bat, lurraldearen bai, errepasoa bukatzeko, esanen dugu Araban ere ari direla zentro bat prestatzen, teorian aurten zabaltzeko. Bai, aurten, ja, noiz ez da, ze hori ari gara, bueno, aurten oso denbora tarte zabala da, nire ustez. Bai, eta, bueno, gauzak zehazki noiz eta nola iritsiko, hori ere izanen da kontua. Hau da iragartzen dutera, baina ikutsi beharko dugu, noiz bukatzen den prozesua. Bai, gauzak noiz eta nola iristen diren bada importantea, gauzak noiz bukatu ere bada importantea, eta guzti dut guk aurkoan bukatu dugula. Kitxo gaurkoz. Kitxo. Babesareak ezagutarazten segi dezagun. Egin berria laguna. Egin berria laguna. Asko ikasi dugu gaur eta batez ere uste dut, bueno, badira saio batzuk gai batzuei buruz aritzeko, modu batera bestera gaurko honek balio du behintzat jakiteko zer dugun eskura, batez ere, bueno, behar duten horiek jakin dezaten badutela eskura, ezta sexu indarkerien biktimek izan dezaten hau buruan, badela alakorik eta hortarako bali izan du saio honek, beraz. Bai, olako baliabideak egotea beti da pozgarria eta izan honen berri, gehiago, bai, eta honen berri emateare, bai. Mm-hmm. Ba, bueno, Uxuerri Igorraiz utziko dugu. Hasi dugun bezala, ez da, izen eta abizenekin agurtuko dugu elkar, Anes Labaserrano, plazer bat, eta hurrengora arte. Hurrengora arte. Ia esker. Yeah.